eta San Pedron baina hori da, lastima baino estropada bat ere ez irabazi izana denboraldi osoan, baino kontuan hartu berda, lau bider egin dutela bigarren, beste lau hirugarren, eta nik uste dut egindun Aitor Baldak egindun lana eta taldeak egindun lana izugarria dela, eta ordu batzun ondoren esango duten prestatzaile berriak izan dedilare galtza betelan izango ditu aurtekoa parekatu eta hobetzea, ez? Hor dira oriotarrak, errenta ikaragarri, 13 segundo San Pedro eta Urdaibairi, Castro 21 batera. Pedreñak 14-25-koa markatu du, 6 segundo Orioke Pedreñari 5-6, baina beste luze bat falta da eta oriotarren garaipena ez dutez arriskutan ikusten gaurkoan. Eta Urdaibai gaur egin beharrekoa egiten ari da. Urdaibaik badaki gaur markatu beharrekoa Castro bakarrik dela, eta behin-behineko sailkapenean hirugarren maniobran Urdaibai 6garren genuke, seguru gora ingo duela, orain beste luzean, baina Urdaibai eta Castroren artean ez dago arazorik. Urdaibai aurretik da, Urdaibai konmutilak orain jadanik arratsaldeko festa handia prestatzen ari dira. Baskari bikaina, Mugartegi presidente jaunak esan digu, 200-etik gora, elkartu behar direla, han herrian da izugarrizko baskaria, izugarrizko festa egingo dutela, merezi duten modukoa, pentsatzazue, zuzendaritza aldaketa, ziklo bat amaitzen da, lan handia egin dute, Bermeotarrek, hau eta beste eta jendea gauza asko esaten ditu, baina lana hor dago, eta emaitzak hor daude, eta Patxi Bilbaok ere ederki bukatuko du gaurko honetan bere ibilbidea, herrian garaipen batekin. Eta beste protagonista bat Euskal Telebistaren kamera aurrean, oker espanago, Juan Mari Etxabe, ez da pozik izango gaurko lanarekin, baina berak ere bazekien gaurko ia ezinezkoa zela. Aurrera, Juana! Bai, ez da pozik izango ez, eta zuk esan duzu. Horren beldurtzen, ospatu beharrekoa Castrok lehengo igandean ospatu zituen. Urdaibai gaur ospatuko ditu, baina Castrok lehengo igandean. Juan Mari ezin denean ezin da, eta esan zen igun lehengo ostegunean, estropada eremu honetan kontuz, kale zozketa, erabakigarria da, eta ez duzue zorterik izan. Ba, lezan du ez, erabakigarria ezala garbi zen, eta kondizio oso gorra doze, eta ezin da beste gauzekin, ez, borrokatzen nahi da ekipua, ina dago, eta ospatu, eta zan genuen hemen liga bukaera, gogorra izango zela, punto tarte txikila baldin mazeuen, zen gauz posible zela pasa, eta guztan da gaur kontan, ekipo asko sartuko dira aurretik, bai Urdaibairi, bai guri, dena txikitua dago. Balantzeak egiteko unea dauxe, demoraldia bukatu delako edo bukatuko delako bere alaxe. Oso pozik egon behar duzu, 8 estropada irabazi dituzu San Migueligan, 7 bandera denera eta Donostiako bandera. Baina zuk argi eta garbi esan duzu, eta naiz eta Donostiako bandera irabazi, apustua liga irabaztea zela, arantza hori, handia edo txikia zuk esango diguzu. Arantza, helburua bilezian, kontxata zete, ni bete izan, liga nahi hori nukela liga, baita presidentik, ez du izango horregatik porrota onbila denik, denboraldi oso honen dugula, eta baloratzeko garaien bikaina izango nuke, oantxean firmatuko nik igual daton urteko berdin egitea, ordu uste positibo, eta guin dugun temporada talde asko eta asko ingo zuen, Ni uste talde bezala oso hondi dugula egu guztian, udara guztian, eta bateletan egu gaitu geha, treniletan, trenilune maila ondila bildugu, zain uste temporada arro goteko munkoa dela, gauza gondo intugula, eta daton urtea behiratu ez, poziken. Arranolariek atxeden hartuko dute, ez dakiz ematek, izan ere orain zurrumurru baikabiltza, eta batez ere Joseba Fernandezen inguruan hainbat eskaintza izan dituela berak ere onartu du, eta zertan daba, une honetan Joseba Fernandezek zer esan dizu edo zerrak izuzuk, ze Joseba Fernandez taletik joango balitz, normala litzateke behar bada, berak Castrora eramandoko pare bat arranolari, Galizian edo eramatea, ez dakizuk esango duzu. Ez, behar badak eskaintza arrola ez gituko, behak irondura zerri iztera, guandik ez du erabaki gaintik hartu, eta behar neko lasai dago, pesantzen eta gola beste egidez, ez dago deus erabaki egin, eta emendik egunen batzuta, ez dago du, behar badak zelan egiten egin bilek, eta
behar kusi berko. Zebidia nahi duen eta behar galetu berko ez dute. Baina, bueno, behar egin oso guztuan nago eta behar nekin bai. Arramen oso hona dakagu eta arralo ez dut uste emango honik gara ez dakadudik. Erki, Juanmari, zorionak. Bai, zuere, kerrik asko. Juanmari Etxaberen hitzak kai aldeko zurrumurru irratiak esaten du Santurtzi bidean izan daitekela, baina ondoren gordutan hartuko du erabaki hori Joseba Fernandez Arraunlari ikainak. Orio eta Orio San Pedrori 16, Urdaibairi 23, Castrori 26. Eta ligari begira Urdaibai eta Urdaibai. 3 aldiz, 3 liga, 6 edizio, hor dago marka, Urdaibai da, San Miguel ligako erregea. Eta hemen festa asko, batzuk gaurko garaipena ospatuko dute, Kaikuk eta Meirak igoera ospatuko dute, Bermeok liga garaipena ospatuko du, bada bai, ongi bukatzeko arrazoi asko, tristurak Laredo aldera eta Plentzi aldera, hemen da bukatu du Oriok, 19 eta 23, denboraldiko azken bandera, El Corte Inglés bandera, Oriotarrek irabazi dute, bigarren tokian dator, San Pedro, denboraldi bikainari amaiera, eman dio orain San Pedro, 19:48, Pedreñak baino 3 segundo gehiago, Urdaibai 19:53, eta hemen Castroko La Marinera, lehen kalera.